Amiantoaren biktimentzako konpentsazio funts bat sortzeko lege proposamena behin betiko onartuko da gaur senatuan. Aho batez funtsako 25 milioi euro jasoko ditu, estatuko aurrekontu orok erretatik, eta pertsona orok bere lan, etxe edo ingurumen eremuan amiantoaren eraginpean egotearen ondorioz osasunean izandako kalteak konpontzeko balioko du. Kaixo guztioi, eguerdion, ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urriak 5 ditu, asteazkena da. Hainbat urteetako mobilizazioen ondoren, azkenik onartuko da senatuan amiantoaren biktimentzako funtsaren eratzea. Gaur onartuko dute, esan bezala, konpentsazio funts hori Eusko Lege Biltzarraren ekimena den lege proiektu hori Espainiako Kongresuko alderdi guztien babesa eskuratu ondoren. Erreparaziorako nahitaezko bide bat dela nabarmendu dute Asbihami, Euskadiko amiantoaren biktimen elkartetik, eta neurria berandu datorren arren maila bateko justizia lortu dutela azaldu dute. Asbihamiek emandako datuen arabera, 730 pertsona hil dira, 1980 eta 1999 eta 2020 artean. Pozgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Irutzaigu, urtetan matraka ematen jardun geanak, emaitza jasoko dugula, eta maila horretan pozik. Amiantoaren biktimentzako funts hori bada barne bilduko da Moncloaren 2023ko aurrekontuetan, eta besteak beste neurri sozialetako bat izango da hori. Arlo sozialeko zenbait neurri agertzen dira aurrekontu zirriborro horretan, besteak beste 0 eta 3 urte bitarteko seme-alabak dituzten amentzako diru laguntzak, gazteei alokairua ordaintzen laguntzeko diru poltsak, langabezia sarien eta pentsioen igoera ere. Hala azaldu dizkigu Iñigo Aduriz, eldiario.es-eko kazetariak. Geroz eta diru gehiago emango da ongizate eredu horretarako, hain zuzen ere heziketarako eta osasungintzarako, eta agian punturik garrantzitsuenak izango dira aurrekontu hauek bere gain hartzen dituzten neurri berri horiek, eta buruan edo burura etortzen zaizkit aurren heziketarako emango diren diru laguntzak edo eta berdintasuna bermatzeko hartuko diren neurriak. Dena den eta Madrilgo aurrekontu horietan barne bildutako neurri guztiak ez dira gizarte arlokoak. Esaterako, gastu militarra 25% handituko da Espainian datorren urtean. NATO kide diren estatu guztiei eskatu dio gastu militarra igotzeko. 2029an herrialde bakoitzaren barne produktu gordinaren 2% izan dadin, eta igoera horrekin banatok egindako eskaerara hurbilduko da Espainia. Unidas Podemosek alde bakarreko igoera hori eskutatzea egotzi dio PSOEri, eta azpimarratu du zailago jarri duela gehiengo aurrerakoi baten aukera. Dena den, zehaztu du ez duela gobernua apurtuko, hori baita PPek eta Voxek nahi dutena. Isabel Rodriguez, Espainiar gobernuko bozeramaileak, ontzat jo du aurrekontuen gaineko adostasuna. Así que frente al ruido de las estridencias, estabilidad, seguridad, protección y avance para nuestro país en una hoja de ruta clara que tiene como principal objetivo dar tranquilidad a la ciudadanía y recuperar la dignidad de las personas, cohesionando nuestro país desde el punto de vista social. Bestalde, memoria historikoan beste urratz bat emango da gaurkoan. Memoria demokratikoaren legea bozkatuko da gaur Madrilgo senatuan. Azken txampan sartu da beraz legearen tramitazioa, aste honetan bertan Konstituzio Batzordeak atzera bota du PPek, Voxek eta Ciudadanosek eta UPNek aurkeztutako betoak. Besteak beste, gerra zibilean eta diktadura frankistan zehar desagertutako pertsonen bilaketa, eta 1978tik 1980 2023ra egindako giza eskubideen urraketen ikerketa jasoko ditu lege berriak. Estatuaren biktimak asimetriatik berdintasunera txosten hori helarazi dio Foro Sozialak Nafarroako Parlamentuko lehendakariari. Unai Hualde, Nafarroako Parlamentuko lehendakariarekin bildu dira intzuzen, eta nabarmendu dute aurrera pausoak ematen ari direla biktimak aitortuak izateko bide luze horretan. Txostenean jasotako eskaera nagusiak 8 dira. Lehenengoa, giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsonei errespetuz entzutea. 2, belaunaldi berriei zer gertatu den transmititzearen garrantzia hainbat mekanismo erabiliz. 3, estatuaren biktimen testigantzei eta esperientziei publikoki ematen zaien tratamendu desorekatuarekin amaitzea. 4, biktima guztiak ezin dira homogeneoki tratatu, ez eta helburu politiko alderdikoietarako erabili ere. 5, biktima guztiak aitortzea, kategoriarik eta diskriminaziorik gabe. 6, neurriak hartzea biktima guztiek duten eskubide nagusia, egiarako eskubidea, bermatzeko. Izan ere, horrek albidetzen du biktima guztiei dagozkien gainerako eskubideak bermatzea. 7, 1978ko sekretu ofizialen legea indargabetzea. Eta azkena, estatuak epe labur ertainen giza eskubideen urraketan duen erantzunkizuna bere gain ardezan behar diren baldintzak eraikitzeko lan egitea. Eta euskal presuen dispertsioari lotutako ikusentzunezko erreportajea argitaratuko du gaur naiz.eusek. Sakabanaketaren amaieraren atarian izeneko ikusentzunezko erreportaje hori ikusgai izango da naizen euskal presuen sakabanaketa eta urrunketa politika sakon aztertzen duena. 25 urtez iraunduen egoerari helduna izan diote. Egun 31 preso dira Euskal Herritik kanpoko espetxeetan. Eta hain zuzen ere, larunbat honetan sarek deituta izango da izan bidea dinamikaren amaiera Donostian. Mobilizazioaren ondoren musika jaialdia izango da, jaia eta aldarrikapena uztartuz, salbuespen politikaren amaiera eskatzeko. Eta ekonomia gaiei helduta Siemens Gamesak iragarritako kaleratze gehienak lantegietako bulegoek jasango dituzte. Sindikatuei jakinarazi diete 475 lanpostu horietatik 350 bulegoetako kaleratzeak izango direla. Comisiones Obreras, UGT eta ELak egitasmoa erabat gaitzetsi dute, multinazionalak bulegoak ditu Zamudion eta Sarrigurenen eta Mungian eta Asteasun ez da kaleratzerik izango. Eta Nafarroako Volkswageneko labe natal sindikalak Landabengo lantegiaren lanaldi murriztea proposatu du. Aurreikuspenak negatiboenen arabera 406 pertson artekoa izango da Volkswageneko plantillaren soberakina autoelektrikoaren eredua barneratzearen ondorioz. Langileen soberakin hori erabat zurgatuko lukeen proposamen konkretua azaldu du beraz lab sindikatuak Iruñan. Baztertzea eztabaida edo lei faltsuak lantegi desberdinen artean ea zeinek eramaten duen produkzioaren zati handina eta guk kokatzen dugu leia lan baldintzen hobetzean. Hogeita hamabi orduko lanastearena. Nun, etzen egonen inongo soldata jaitsirarikan, mantenduko zen soldata, lanaldi murrizketa horren barrenin. Enpresak mantenduko zituen irekita gaur egun badituen lan egun kopuru berdina, hori etzen aldatuko. Bizkaiko mentalgintzan lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta patronalen elkartea. Dagoeneko 12 batzar eduki dituzte bi aldeek eta hala ere sindikatuen esanetan patronalak ez du borondaterik negoziatzeko. Egoera horrela, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebara deitu dute. Aiara Deurreta. Bizkaiko metalgintzan greba hotzak berriro. Hitzarmena negoziatzeko mailan 60%ko gehiengo duten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek grebara deitu dituzte Bizkaiko metalgintza sektoreko 42.000 langile. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta FEB enpresarien elkartea. Irailaren 26an bildu ziren azkenekoz eta urriaren 13an berriro batzartuko dira bi aldeak. Hala ere, joan den asteko bileran patronalak ez zuela soldatak eguneratzeko proposamenik egin ohartarazi zuten sindikatuek. Izan ere, sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dute patronalak ez duela borondaterik negoziatzeko. Egoera horrela, Bizkaiko metalgintzak urratsak eman behar dituela langileak aktibatzeko garaia dela iragarri dute sindikatuek. Hala ere, momentuz, ELAk ez du bat egin grebarekin, sektoren 40% ordezkatzen du. Eta Europako Batzordeak bigarrenez adierazi du Eusko Jaurlaritzak legedia bete duela Zaldibarko zabortegiaren anuiziaren aurretik eta ostean ere. Batzordeak dio ez duela legea austerik ikusi eta Eusko Jaurlaritzaren jokaera babestu du horrela. Arantxa Tapia, ekonomiaren garapenerako sailburuak adierazi du Verter Recycling enpresak 2018ko egonkortasun ikerketa bat eskutatu ziola Jaurlaritzari. Zaldibar Argitu plataformak dena den salatu du Eusko Jaurlaritzak baduela ardura zabortegiaren hondamendian diotenez, bere lana zelako haren gaineko kontrol publikoan egitea ere. Eta Europako Batzordearen txostena Jaurlaritzak igorritako informazioan soilik oinarrituta dagoela salatu dute. Europako Batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin eta beraz honen jokabidea babestu du. Bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Halaxe iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inongo lege austerikan hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Eta akatsa beste nonbait egon litekela iradoki du sailburuak. Europako Batasunak egindako txostenaren arabera zehazten da 2020an hasitako ikerketaren arabera agintari eskudunek Europar Batasuneko legeria betetzen zela bermatzeko beharrezko neurriak hartu zituztela. Kasurako zabortegia ustiatzen duen enpresari baimena ematean, zabortegia ustiatzeko fasean baldintzak betetzen zirela egiaztatzeko kontrola jarraipenak eta aldizkako ikuskapenak egoki egin zirela dio txostenak. Bestalde azpimarratzen da istripuaren ondoren Jaurlaritzak premiazko neurri zuzentzaileak hartu zituela giza osasunean eta ingurumenean eragin negatiboak murrizteko. Azkenik batzordeak gertakariaren ondorioz agintariek hartutako neurriak aipatu ditu txostenean. Hala nola zabortegaren inguruan eta Erruma eta Eibarko hiri inguruetan airaren kalitatea etengabe zaintzea. Gaineratzen denez erregistratutako enpresa espezializatu bati agindu zitzaion amiantoari buruzko ikuskapena egiteko eta zabortegaren inguruko ingurumen laginak eta analiziak egiteko. Testu inguru honetan nabarmentzekoa da Europako Batzordeak ebaluatu duen informazioa honako hauetan oinarritzen dela. Batetik Ricardo Environment enpresak egindako kanpo auditorian eta bestetik batzordeak berak Eusko Jaurlaritzari eskatutako informazioan. Aldaketa garaiak datoz emakundera. Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak atzo iragarri zuenez, emakundeko zuzendari izateari utziko dio Izaskun Landaidak eta Miren Elgarreztak hartuko du haren kargoa. Orain arte, Gipuzkoako Foru Aldundiko berdintasun zuzendari izandakoak. Ez ustean iritsi da erabakia, baina beharrezkoa da berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburu Beatriz Artolazabaren iritzietan. Lehenik eta behin, aitortzen eta eskertzen dut, hamarkada honetan, Izaskunek egindako lana. Helburua da, berdintasunaren alde lanean dauden hainbat ekintzen ekimenak eta lanak biltzea eta zuon arteko sinergiak ere sortzea. Este cambio de estructura tiene por objeto lograr una mayor coordinación interdepartamental con el doble objetivo de abordar el reto demográfico y la emancipación juvenil. Eta euskal artistek elkartasuna adierazi diete Irango emakumei. Yin-jan Azadi emakumea bizitza askatasuna lelo hori ahotan, euren burua grabatu dute Euskal Herriko hainbat sortzaile eta kulturgileek, eta egunotan hain zuzen Iranen agintari erlijioso politikoen indarkeria pairatzen ari diren emakume horiei elkartasuna emateko. Yin-jan Azadi, emakumeak bizitza askatasuna. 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 Eta eskuineko aktivistak jardunaldia eteteko kliniken aurrean batzen hasi dira emakumeen aurkako mezuekin berriro ere. Duela hilabete batzuetatik hona, espresuki debekatuta egon arren, Donostia eta Gasteizeko Askabide kliniketan batu dira azken egunotan. Arduradunek auzitara jo dute, Ertzaintzaren jarduna nahikoa ez dela iritzita. Denon garaipen bat izan, asak ez zorionak. Bai, hori da. Ez gaitezen dut esatu, ez gaituzko jatean utziko, hau pasue, hemen jarraituko dugu. Eta gorroka feministak! Gaiz aldatuta, udalerri euskaldunetan gazteek gaztelaniazko edukiak kontsumitzen dituzte gehien bat ikusentzunezko eta euskarako ikusentzunezko edukien eskaintzaren aldeko apustua premiazkoa dela, hori xebera esan du UEMak, hizkuntzaren erabileran atzera pausoak eman nahi ez badira. Ikusi duzue, gazten ikus-entzunezkoen kontsumari buruz egin du ikerketa bat Udalerri Euskaldunen mankomunitateak, eta ondorioa honako UEMako herrietan 4 ikasletik 3 gaztelaniaz ikusi dutela azkenekoz telesail bat. Iraitz Lazkano UEMako lehendakariarekin aztertuko ditugu txostenaren ondorioak. Eguerdion, Iraitz? Euskara erdararen oso azpitik dagoela baiestatu duzue, nolabaiteko aspalditik zetorren kezka hori berretsita, ez? Nik uste dut orokorrean susmo bazegoela, kezka hori bazegoela, eta ikerketaren bitartez kontraste egin dugu eta benetan frogatu dugu bai LH-lautik batxilergoko 2. maila arteko ikasleek orokorrean erdera darabiltera pantailetan, ez? Hoien klausetan zartu gabe momentuz, gero sakonduko behar bada gehiago hortan, baina, edularra hori izango litzak, ez? Euskaldunak diren eta orokorrean euskaraz mintatzen diren gazte horiek, beste mundu paralelo hortan, ikusentzunezkoetan eta pantailen munduan, erdara darabiltela, ez soilik gaztelania, baizik eta beste hizkuntza batzuk ere. Eta zeri egozten diozue ateratako ondorio nagusi hori, izan ere entzun izan dugu azken aldian, ez? Autu hitza, ez dakit zenbateraino erabili daiteken edo autuaz hitz egin daiteken, ez? Kontuan izan da plataformetan euskarak duen presentzia, ez dakit nola ikusten duzuen gaia. Nik uste dut guk egindako ikerketa honetatik eta ateratako ondorioetatik autu hitza erabili duen pertsunak gaiztakeriaz egin duen, baina nik ez dut uste hori gure ikerketa honen ondorio nagusia gazten autua erdera ganik, ez? Izango litzake, eta justu izango litzake esatea, gazten autua gaztelania dela, eskaintza bera baldin balego bi hizkuntzetan, baina ikusten dugu nabarmen hori ez dela horrela, ez? Euskaran eskaintza falta nabarmena da, eta bai kontrastatu dugun ere bai da, euskaraz egiten den eduki onak, mimozkoak eta dagokion adinari ondo bideratutakoak, gazte kontsumiten dituzela, eta hoien adibide garbia goazen telesaila izango litzak, ez? Gazteek euskaraz ikusten duten telesail bakarretakoa izango litzakelako. Beraz, plantatzen den galdera nagusia edo horrenko nagusia orain zein izango litzateke? Erronkak hainbat, batetik sortzailea bultatzea, euskeraz sortzen duen jendea bultatzea, jende hori erreferentziela izan dadin lan egitea, hau da, YouTube-en edo bestelako plataforma batzutan gaur egun lan egiten duen jende horren ikusgarritasuna, erreferentzialtasuna lantzea, gaztea ikus dezaten posible dela hori euskeraz egitea ere. Bestetik ezinbestekoa da, gai honetan da gagozkion adin hori kontuan eukita, ETBek ere neurriak hartu beharko ditu, ETB 3 kontsumoa oso apala da, beste kanal batzen konparatuta, eta hor nik uste dut inbertsio potoloa dagoela egiteko, bai bikoizketan, bai edukien sorreran eta abar, eta bestetik, uste dugu bai, Espainiako telebistak ere baduela nolabait gai honetan ardura, gazte hauek lehen hezkuntzan behintzat, gehien kontsumitzen duten katea, klan katea baita, kate publikoa, marrazki bizidunak eta gaztentzago edukia emititzen duena, eta bertan euskararen presentzia utxaren urrengoa baino gutxiago dela, ez? Hau da, 0, euskarak ez doka inongo presentziarik. Eta uste dugu horren legez bermatu beharko ditzakela euskarak presentzia bat izatea. Hemendik aurrera eta lehenengo ikerketa hau abiatuta, zeintzuk izango dira UEMak egingo dituen urrengo pausuak edo urrengo ikerketak? Ikerketa honekin aurrera jarretzeko asmoa badaukagu, ez? Hain mundu aldakorra izan da ikusentzunezkoena, uste dugu honek jarraikortasun bat behar duela. Datuak hilez-hile aldatzea oso erresa dela uste dugu. Eta hori, ez? Aurkezpen erronda batekin bagabiz, Jaurlaritzan aurkeztu dugu ikerketa hau, Eusko Lege Biltzarra ere bai, urrengo agerraldea Nafarroako parlamentuan ere egingo dugu. Eta hori, ez? Asmoa izango litzake guk txostena mahai gainean jarri, eta benetan herri moduan behar dugun ikusentzunezkoen inguruko hausnarketa bat egin eta proposamen partekatuak eta hori partekatuak aurrera eramatea. Guk UEMA bezala, kezka berezia izan da ere, hainbat proiektu pilotukin orain martxan bagabiz, zinema euskaraz esaterako hor 5 herritan proiektu pilotu bat egiten ari gara, astero, hilean 4 aldiz behintzat, ikusentzunezko bat euskaraz emititzeko. Jarraituko dugu orduan ea zer ematen duen txosten honek. Iraitz Lazkano, UEMako lehendakaria, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta gazteen eguneroko kezka eta galderetatik abiatuta, euskaraz, kultura, feminismoa, soziolinguistika eta pentsamendua landuko dituen ikusentzunezko proiektu berri bat abiarazi dute Elkarrek eta Jakinek. Geruzak du izena, pentsamendu kritiko eta autonomorako espazio bat sortu nahi izan dute, ikusentzunezko dokumentalekin ornituta. Informazio horrekin utziko zaituztegu eta tarte batzen ostean itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, orain arte. Igual, pixka objipia bezala, baina egia esan jartzen izenean pentsatzen zer desidan eretzako edo nire ingurukoentzako. Konturatzen naiz, tortzea izkiela burura, jakin mina, bizipoza mantentzea... Jorgan ez dakitzu, baina eski berotzen naiz oso azkar. Osa, nire gojarra nahi dazen dut. Boa, osa, noa nire lagunak egin, nio, ai ama, eski no puedo, osa, behar dut eraintzen gertan, eta gero, igual, inozen zera horrenko unean, testaten duzu. Atzo ze hostia! Ze hostia, eta lortzen duzunean ditez, en serio? Eta iruditzat, dagoela esaldi bat oso trampatia dana, esaten dagoena, zure burua maitatu behar dozu lehenengo, bestek maita zaitzaten, ez? Eta iruditzat oso trampatia dela, ze gure autoestima bai eraikitzen dugu bestekiko dekogun harremanetan eta gure harreman sozialetan. Euskal Unibertsitateko kulturaren ondare eta paisaia ikerketa taldeak 6. eta 7. mendeko objektuak aurkitu ditu gaubean, Berbellako goterlekuan hain zuzen ere. Aurkikuntza horren arabera, oraindaino Euskal Herrian zehar aurkitu duten gaztelu zaharrenaren aztarnak dira. Momentuz behintzat zaharrena dela esan behar dugu. Segun aurkitu dugu materiala 6. 7. mendekoa izan daitekeena, eta momentu honetara arte gure autonomia erkidegoko gazteluak eta 10. mendean, 11. mendean fetxatuak dira, lehen okupazio faseak. Horrek ez du esan nahi bakarrik 6. 7. mendeetan egon zala funtzionatzen. 11. mendeko arrastoak ere aurkitu ditugu, 11. mendeko arrastoak aurkitu ditugu. Danetik aurkitu da apurtxu bat, ezta? Baina, bueno, apurtxu bat aurkikuntza izarra edo, esango genuke, dala brotxe bat. Belarriko bat da, gerriko baten erabiliko zana bere garaian, brontzezko pieza bat da, apaindua, eta horrelako pieza kuriosoa da, baina orain arte aurkitu dira gehienak nekropolietan. Eta orain aurkitu dugu ezarkuntza konkretu baten, orduan horrek ere balioa ematen dio, eta berezitasuna ematen dio. Hortik aparte aurkitu dira baita ezurrak, animalien ezurrak, jandako animalien ezurrak, zeramika ere bai, zeramika nahiko zarra, gorriz pintatua eta horrelako tipologiatakoak. Eta kuriosoa da, ze bere ondoan dago beste horrelako tontor bat, kilometro terdira, gutxi gora bera, eta hor ere induzketa batzuk egin ziren duela 2 urte, eta han ere aurkitu ziren kastro baten edo, gotorleku baten arrastoak ere. Badakigu, Peñalos Kastros eta Berbellaren artean, gaztelu bien artean edo gotorleku bien artean kontaktua egongo zela edo harremanak izan zituztela. Ze aurkitu ditugu zeramikazko trompak, bai leku baten, bai beste lekuan. Eta erabiliko ziren, zarateiteko eta soinuaren bitartez abizuak emateko leku batetik bestera. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, eguerdion, ongi etorri hamaikatari biztara. Eguerdion eta eskerrik asko. Eaiotak berriro ere konfiantza berritu duzugan, berriro aurkeztuko zaitu Bilboko alkategai, pozik hartu duzu berria? Bai, nola ez, pozik alde batetik, izugarrizko ilusioaz baita ere, eta nola ez, erantzuk izunez. Eta indartzu, horrenko harretarako prestare. Bai, beti esan dut indartzu nabiela, holantze aurkitzen naz, holantze sentitzen naz, eta oraindik gauza asko eta proiektu asko egiteko daukagu. Elkarrizketan zehar hitz egingo dugu, ez, hilabete guzti hauetan egiteke dagoenaz, baina klima aldaketa tarteko mugikortasunaz ere hitz egin behar dugu, gaurko albistere badelako, ez, Bilbo gara Iberrietara moldatzen ari delako, mugikortasunarekin lotuta, baina alde zaharrera autoak ezartzeko neurria malgutuko delako, baita ere, zer gertatu da? Bueno, nik uste dut hiri guzti-guztietan, esango nuke, babesten ari dire alde zaharrak, Bilbon ere bai, eta geure asmoa da gure alde zaharra babestea. Hortik aurrera, guk nola ez, bakigu gure alde zaharra eremu komertziala dela, eta babestu behar dugu baita ere ekonomia hori, eta lagundu nahi diegu merkatariei beraien negozioaz aurrera ataratea. Eta baita ere, bakigu jende asko bizi dela eremu horretan, eta, esango nuke, aztertu behar dugula nola garatzen ari da momentu honetan ordenantza hori, eta prozesu horretan gaude, aztertzen zelan doan eta aldaketaren bat egin behar bat dugu, ikusiko dugu. Baina momentuz da aztertzea, ebaluatzea zelan dagoen, indarrean jarri zenetik, martzan jarri zenetik, zelan funtzionatzen den. Adaptatzeko denbora tartea behar dela? Bueno, hor bakigu denbora gitzi pasa dela oraindik, baina nik uste dut, aztertuko dugula. Udaleko aurrekontuak, ez, negoziatzen hasteko unea ere bada, eta presio igoerari nola aurregin, izango da erronketako bat, zenolako neurriak hartuko ditu udalak? Bueno, bai, apurka lantzen ari gara datorren urterako aurrekontuak, momentuz bakarrik gobernu taldean, itxaron behar dugu finantzen konsejua, finantzen batzordea, bildu arte eta jakin arte zeintzuk izango diren datorren urterako diru sarrerak, baina hortik aurrera badakigu eta holantze egiten ari gara geure udaletzean larrialdiko laguntzeekin eta baita ere udalean martzan dauzkagu laguntzeekin baita ere laguntza horiekin aurre egiteko arriskuan dauzen pertsonentzako behintzat arreta emoten eta laguntza emoten presioen igoera horri aurre egiteko. Horrez izango da zuen lehentasuna aurrekontuetan? Baiz, azkenean gu udaletxe bat gara eta hortik dauz momentu honetan Espainiako gobernuan martzan edo maigainan ipintzen ari diren neurri desberdinak eta nik uste dut geure neurriak osagarriak izan behar direla. Besteak beste baita ere kultura alorra indartzeko neurriak ere hartu dituzue, bonuak kaleratu dituzue horretarako sektoreari bultzada emateko, ez, azken urteetako egoerari aurre egiteko asmotan, zertan datza? Bueno, hor atera ditugu 210,000 eta 256 bonoak, bono asko dira, batzuk €20, beste batzuk €40, eta erdia, kopuru horren erdia, Bilboko udaletxeak ipiniko du. Zein da geure helburua? Pandemian zehar egin dugun bezala, kultura sektoreari laguntza ematea. Guretzako Bilbon bakizue kultura oso importantea dela, eta bono horiekin geure asmoa da bultzada, izugarrizko bultzada ematea geure kulturari. Aukera egongo da datorren otsailar arte bonoak erosteko, lehen saltzen badira, salduta geratuko dira, eta disfrutatzeko uste dut martxoaren arte daukagula epea. Epatu duzu udalarentzat lehentasuna izango dela, ekonomiaren alorrari eustea. Nolakoa da argazkia Bilboko hiriburuan? Nik esango nuke momentu honetan Bilbok izugarrizko atraktiboa duela, ikusten ari gara, nola enpresak etortzen ari direla, gaur be, adibidez, geure gobernuko batzarrean hartu dugu erabaki bat gobernuaren eskuetan ipintzeko zorrotzaurreko beste partzela bi, parke teknologikoa garatzeko, horrek esan nahi du, gero eta enpresa gehiago interesa dutela eremu horretan egoteko, eta ikusi dugu baita ere nola diputazioa eta udaletxaren artean martzan ipini dugun dorrean, Bizkaiko dorrean, bat dorre horretan, ikusi dugu nola lehenengo momentuetatik bete egin direla. Horrek esan nahi du, egoera ondo doala, enpleguren aldetik baita ere ikusten dugu gero eta egoera onean gaudela, baina baita ere esan behar dugu ziurtasun eza izugarria dagoela momentu honetan Ukraina gerra dalata, eta prest egon behar gara egoera horri baita ere aurre egiteko. Uste dugu Bilboko egoeran eta edo Bilboko finantzak nahiko onak dira egoera horri aurre egiteko, baina ikusi behar dugu nola datozen hurrengo hilabeteak. Bat ekintzailtza zentroa aipatu duzula, duela gutxi Azorik estreinatu da, eta handitzeko asmoa ere badago, zer ekarriko du honek Bilbora? Asmoa da beste lau planta martzan jartzea, hori da izugarrizko erronka baita ere, baina ekarriko du garapen ekonomikoa. Eta guk beti diogu gauza bat, garapen ekonomikoa beharrezkoa da gizarte kohesioa lortzeko. Guretzako garapen ekonomikoa eta gizarte kohesioa dire txanpon batekin aldebiak. Eta ezin dugu bata bestea barik. Horrezegatik ekarriko du garapen ekonomikoa, baina garapen ekonomikoa beharrezkoa izan behar da gizarte kohesioa lortzeko. Eta gero beste alde batetik, ekintzaileentzako izugarrizko aukera izango da eta izugarrizko laguntza baita ere. Hor egongo dira enpresa oso importanteak, adibidez pasaren astean nik egon nintzen, BBVako Espainiako zuzendariagaz, BBVak horre ipini du proiektu bat martxan, proiektu horretan beraien asmoa da 200 pertsona hurrengo urteetan lan egitea, momentu honetan nik uste dut 79 dauzela, baina horrek esan nahi du enpleguren aldetik baita ere aukerak egongo dira, eta talentua ekartzeko baita ere beste aukera polit bat. Ekonomia gai hauei helduta aipatu dituzu enpresa handiak, baina zer ari da gertatzen Bilboko dendariekin, betiko dendariekin? Badakigu merkataritza, gure dendak, gure Bilboko dendak. Bilbo beti izan da hiri komertziala eta geure asmoa da holantze mantentzea. Baina gure ohiturak erosteko aldatzen ari dira. Nik beti erosten ditut nire gauzak, behar ditudan gauzak Bilboko dendetan, nik ez dut erosten interneten bidez edo beste erabaten bidez, nire semeak beste modu batetan egiten du, gazteak beste modu batetan, eta kontutan hartu behar du geure Bilboko kaleetan dendak izatea, beharrezkoa dela, eta hori babestu behar dugu, hori da geure asmoa, plan estrategikoa daukagu merkataritzekin Bilboko udaletxean, eta geure asmoa da plan hori garatzea Bilboko merkatariei laguntzeko, bultzada emateko, eta guretzako sektore ekonomiko oso importantea da enpleguren aldetik baita ere garrantzitsuena. Zer barne biltzen duzu azki plan horrek diru laguntza zuzenak izango dira? Ez, diru laguntza zuzenak ezin dugu eman, baina adibidez, segun eta nola egiten dugun geure hirigintza planak, laguntza gehiago izango da beraientzako, ala laguntza gutxiago. Adibidez, momentu honetan daukagun proiektu bat Rodríguez Ariasen kalean, eta geure asmoa proiektu horregaz, aldaketa horregaz izango da, korredore komertzial bat, izugarrizko korredore komertzial bat eukitzea. Hori da geure asmoa, zelan prestatu behar dugun momentu honetan geure hiria merkataritzei eta dendei laguntzeko. Hurrengo urteko aurrekontuak ere barne bilduko ditu, herritarrek bozkatutako 17 proiektu, zeintzuk izan dira horiek? Bai, nik uste dut 3.300 pertsona parte hartu dutela prozesu horretan, badauz proiektu oso desberdinak. Geure asmoa beti da proiektu horietan ez izatea obrak. Baina oso zaila da. Azkenean hor badaukagu beste parte hartzeko prozesu bat, hori da geure auzokide plana, eta geure auzokide plana da obrak egiteko, zein obrak egin behar dire barruti bakoitzean, hor be, hiritarrek hartzen dute beraien erabakiak, baina kasu honetan beti sartzen dira obra gehiago eta gehiago. Adibidez, lehen postuan dagoena da Sarrikoko parkean, baina ondartza berdea egitea, ondartza, Etxebarria parkean daukagun bezala, beste olakoren bat jartzea hor. Edo Lehendakari Agirre kalean iluminazioa hobetzea. Baina, bueno, apurka sartzen ari dira beste gauzak. Adibidez, nola murriztu katuen kopurua irian. Baita ere, Clara Campoamorren kalean, zerbait egitea, balorean jartzeko Clara Campoamorren figura. Bueno, hor dauz, proiektu desberdinak, nik uste dut proiektu, azkenean aurrekontu partizipatiboak, bueno, naiz eta kostatzen da jendea parte hartzea, baina nik uste dut proiektu polita dela, eta apurka zakontzen joan behar gara proiektu horretan. Eta zer iruditzen zaizu, herritarrek hautatu duten zerrenda hori? Bueno, herritarren iritziak dira edo herritarren beharri izanak dire eta geure aldetik kontutan hartu behar ditugu eta martzan jartzeko prest. Mugikortasunarekin lotuta ere, irailean sartu zen indarrean, garraioaren deskontu hori, orain arte zenolako ondoriak atera dituzue? A ber, epe oso laburra da, oraindik ez da, jakiteko zehatz eta mehatz zeintzuk diren dauzkagun zenbakia momentu honetan, baina esan dezakeguna momentu honetan da igoera nabaritzen dugula, geure kasuan Bilbo busean, baina garraioen partzuegoan baita ere, nik ez duen alde horretatik baita ere esan dezakegula igoera dauela. Azkenean, bueno, bultzatu behar dugu garraio publikoa, hori da geure asmoa, gero eta kotze gutxiago izatea, eta horrezetarako behar ditugu beste garraio mota garatzea, hor daukagu metroa, hor daukagu baita ere tranbia, eta baita ere bizikleta gero eta gehiago erabiltzen da Bilbon, bizikleta elektrika gainera, horrek esan nahi du baita ere aldapak igotzeko erosoagoak direla, eta, bueno, nik esango nuke hartu ditugun erabakiekin bultzada ematen ari garela garraio publikoari. Honekin lotuta Eusko Jaurlaritzak argi berdea eman dio Bilboko metroaren 5. linea eratzeari, nola hartu duzue berri hori? Ondo, enbidia apurtxu egaz, nola ez geure asmoa bakizu 6. linea dala, eta hori da guk bultzatu nahi dugula, Rekalde eta Irala auzoetan, nik uste dut Bilbon hori falta botatzen dugula, badakigu plangintzetan dauela, badakigu baita ere lehen prozesua, parte hartzeko prozesua egin zala, eta geure asmoa nola ez, eta hor zabaltzen da aukera oso polita, Zorrotzako lurperatzea egin ondoren, hortik esan dezakegu, iaia Alonsotegitik euki dezakegula, metro bat edo behintzat tren bat, baina metro bezala, eta hori izan behar da geure helburua, eta nik Bilboko alkatea naizen aldetik proiektu horren alde lan egingo dut. Zein epe mugatan mugitzen ari gara? Ez da erreza, nik epeekin ez naz atrebitzen, nik uste dute olako luzerako diren proiektuekin, abiadura handiko trena, errekaldeko variantea, iesbidea edo 6. metroa, bakigu luzerako proiektuak direla. Eta azkenean, jartzen badugu maigainean epe bat, gero epe hori ez da betetzen, izugarrizko frustrazioa sortzen dugu. Nik uste dut nahi frustrazio hori sortzea, neure asmoa eta neure lan egiteko era beti da, aurrera pausoak eman behar ditugula. Aurrera pausoak ematen baditugu, soluzioa gero eta hurbilago izango da. Eta aurrera pausurik izan alda, Bilboko abiadurandiko trenaren geltokiaren inguruan. Astui informatiboa behar dugu, beraien konpromisoa zan udaren ostean atalatea, udaia pasatu da, momentu horretan gaude ikusi behar dugu urrengo asteetan nola dagoen. Baina gu zirikatzen egongo gara hor, lanean egongo gara hor, proiektu hori baita ere aurrera eroateko, Bilborako beti dugu, proiektu oso berezia dela, ez bakarrik ekonomia ikuspuntutik, baita ere hirigintza ikuspuntutik, eta baita ere gizarte mailan. Bestalde baita ere beste kontu bat, gerta daitezken eraso arrazista eta legitimofobikoak horien aurrean ekiteko lanean ari zarete, zenbaterainoko kezka duzu gai honetan? Bueno, kolektiboekin egiten dugu lan, hor daukagu foro desberdinak geure Bilboko udaletxan, Nekane Alonso Anderea nik uste dut lan oso ona egiten ari dala foro hauekin. Eta argi eta garbi esan behar dugu Bilbon anistasuna balio bat dala. Eta Bilbo gero tanitzagoa izango da eta kudeatu behar dugu. Eta elkar bizitza, pertsona desberdinen artean izan behar da geure helburua. Eta hori lortzeko lan egingo dugu. Ze nik uste dut asuntu horretan, esango nuke partido guztiak ados gaudela. Beste gai bati ere helduta, Santutzuko merkatarien elkarteak eta auzokideak ere azken aldian salatu izan dituzte, Santutzun bertan lapurretak izan direla, nolakoa izan da balantzea azken asteotakoa? Balantze ez da ona izan, lapurketak egon dira, eta esan behar dut hori iraganean berba egiten dudala. Egon dira lapurketak, momentu honetan, dauzkagun datuen arabera, badirudi, egoera bideratuta dagoela. Nik barkamena eskatu nien baita ere merkatariei, ze ni plenoan euki nuen interbentzio bat, esan ez, nuela ezagutzen denda bati zei lapurketa egin zizkiotela, eta azkenean bazegoen bat, nik begiratu nuen epea desberdina zan, baina bazegoen bat, eta hori kontutan hartu behar dugu. Azkenean, momentu honetan eta gaur esan dezaket delitu egilea atxilotuta dagoela, horrek esan nahi du Bilboko kaleetik eta Santutxu kanpotik egongo dala, hori da importanteena, azkenean poliziak egin du beraren lana, juezak baita ere egin behar dute beraien lana eta denon artean lan egin behar dugu, eskuz lotuta egin behar dugu lan merkatariekin, Santutxu auzo komertziala izateko, hori da geure helburua eta horretarako borrokatuko dugu. Eta segurtasunaren ardatza nola lantzen ari zarete? Bueno, bakizue hor daukagula, segurtasun paktua, segurtasun hitzarmena, 25 neurri desberdinekin, neurri guztiek martzan dauz, batzuk edo asko eginda eta beste batzuk bideratzen, gero eta polizia gehiago daukagu Bilboko kaleetan, eta hori izango da geure helburua. Niri gustatuko litzaidake, segurtasun zerbitzua fokoz kanpo geratzea edo eztabaida politikotik kanpo geratzea, ze nik uste dut era honena dela guztiok batera lantzea eremu hori eta era horretan emaitza hobeak lor ditzakegula. Kultura lorrean ere ekitaldiak ez dute tenik Bilbon, esaterako joan den astean Bilboko 74 eraikin emblematiko bisitatzeko aukera izan zen, zeintzuk dira Bilboko harribitxi horiek? Nik uste dut, bata oso importantea eta oso gustokoa Bilboko hiritarrontzako, Bilboko udala bera. Bilboko udala barrutik oso polita da, lan egiteko ez da hain erosoa, babestuta dago dana eta babestu behar dugu dana, baina bizitatzeko izugarrizko eraikina. Eta gero, beste alde batetik oso desberdina, baina baita ere Bilboko udalaren eraikin, beste eraikin bat, Mirbilako eraikina, polizia eta suhiltzaileen eraikina. Baita ere, jende asko joan da, proiektu oso desberdina, oso modernoa, baina horrek esan nahi du Bilbon dauzkagula, hainbeste eta hainbeste, eraikin desberdinak disfrutatzeko, ikusteko eta ezagutzeko. Eta Open House proiektu horrekin hori da geure helburua. Eta asteburuan ere izan da txikiteruen jaia, 59. aurtengoa, nolakoa izan da? Hasi izan, momentu horretan jarraituko da, eta nik parte hartuko dut datorren astean, uste dut, bai, datorren astean, urriko 11an, alde zaharrean txikiteroekin han egongo gara abesten eta ekitaldi beraiekin disfrutatzen. Neutzako da tradizio bat. Eta nik uste dut herri baten tradizioak mantentzea importantea da. Eta txikiteroen tradizioa da Begoñako Ama Birjinari eskaintz bat egitea. Hori da beraien helburua eta tradizio bezala neu parte hartuko dut beraiekin ekitaldi horretan. Kulturekitaldi gehiago ere badira, egunotan zinemaren jaia ospatzen ari da, baina antzerkiarekin lotuta ere eskaintza zabala prestatu duzu udazkenerako eta gainera ekitaldi batzuk doakoak izango dira ere. Bai, hori da geure helburua beti da Bilbon 365 egunetan kultura izatea. Ez da erreza, baina horretaz gabiz, eta ez bakarrik gure eraikin, gure azpiegitura nagusietan, Arriagan, Azkuna, zentroan, edo baita ere Bilboko auzoetan, eta Bilboko auzo guztietan baita ere ekitaldi kulturalak izango dira, eta era horretan geure asmoa da pertsona guztiek gai izatea kultura disfrutatu, eta adibidez pasaden osoko bilkuran onartu genuen eta adostu genuen Bildugaz eta gobernuko taldeekin proposamen bat aztertzeko Arriagan zelan egin gazteei erresteko eta beste kolektibi erresteko Arriagan zatzea kultura, azkenean kulturara hurbiltze. Nola hurbildu kulturara. Datozen egunotako egutegiari begira, zer nabarmenduko zenuke? Nik nabarmenduko dut alde batetik. Arriaga antzokian edukiko ditugun obrak. Beste alde batetik. Naiz eta ampliazio proiektua martzan jarri, Bilboko Arte Ederretako museoa zabalik egongo da. Nola ez, Guggenheimen 25. urteurrena Bilborentzako hain inportantea den museoaren 25. urteurrena. Eta gero, barrutietan, ez dakit guztietan, ze memoria ez dana ez dakit, baina barruti desberdinetan badauz ekitaldi kulturaltzekiak hori baita ere disfrutatzeko. Eta gero baita ere, azaroan 8an uste dudala, kanpos antzokian, edukiko dugu saio oso berezi bat, antzerki oso berezia, eta antzerki hori izango da biktimen alde. Egutegia bete-beterik, eta tartean ere kirol ekitaldiak, atletiken jokaldiak ere izango direlako, eta horri buruz ere galdetuko dizut amaitzeko. Nola ikusten duzu atletik denboraldi berri honetan? Oraintxe amaituko balitz denbora da, horrek esan nahi du, Champions League jolastuko genukela, eta nik uste dut taldea ondo dagoela, nik uste dut izugarrizko ilusioa, berreskuratu dugu ilusioa, ez bakarrik atletekin, baita ere Bilbao basketekin, eta nik uste dut urte polita, edo denboraldi polita izan daitekela, eta ia tituloren bat, edo behintzat ilusio hori bideratzen badugu, eta azkenean emaitza onak lortzen baditugu. Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, eskerrik asko beste behin Hamaika telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Horrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jose Ramon Becerra. Orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen hamaika alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, hamaika egin. eta gunero lege solasaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitz Argandoña, guardion, eta baita ere Jose Ramon Becerra, ongi etorri. Kaixo. Ba, beno, gaurkoan lehenik eta behin Gasteizera joko dugu, badakizuelako eskuineko aktivistak haurdunaldia eteteko kliniken aurrean atarira bueltatu direlako, emakumeen aurkako mezuekin berriro ere, naiz eta despresuki debekatuta izan, ez? Donostia eta Gasteizeko Askabide klinikanetan batu dira batez ere azken egunotan, lehenik eta behin informazioa osatuko dugu. Ez dugu informazio hori osatuta, baina esaten nuen bezala, ez da? Behin eta berriro errepikatzen den irudi horiek, mugimendu ultrakatolikoak haurdunaldiaren etatea egin nahi duten emakume horien aurka jazarpenak egiten dituztela, oihukatzen dutela, otoitz egiten dutela, ez? Eta egoera honen aurrean Askabide klinikak erabaki bat hartu du, eta horixe da justiziara eramango duela auzia. Egunero gertatzen den gauza bat delako eta Ertzaintzak badirudi ez duela ezerrez egiten edo ez duela eskumenik edo behintzat horixe diola. Hain zuzen ere informazioa osatzeko eta azken egunotan gertatutakoari heltzeko, bat egingo dugu zuzenean pantailaren beste alboan Igor Elberdinekin, Askabide klinikako zuzendaria da bera, eguerdi on. Ez dakite konexio hori badugun orain, baina, bai. Kaixo Igor. Bai, eguerdion. Bai, eguerdion. Esan dugu, ez da, azken egunotan berriro ere talde eskuindar horiek bueltatu direla Askabideko klinikaren aurrean, aipatu behar da baita ere, Askabide klinika Osakidetzarako lan egiten duen klinika bat badela, ez, eta... Ba, bueno, normalean, kuaresma garaian ikusi izan ditugu kliniken atarian, baina berriro ere ez, eta aborduaren nazioarteko egunaren arira berriz ere agertu dira bertan. Gasteizen, esan dugu egunero izan dituzuela bertan, nortzuk dira? Bai, bueno, a ber, antiabortistak dira, aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetikan ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen gazte azkenetikan egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denunziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek, jakiteko nor denunziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten klinika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Claro, gure harridurarako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten, eta bidaltzen ditu jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joaten gara, denuntziatzen dugu justizian, eta atzokoan bai Gasteizen, zekan Donostian ez. Gasteizen identifikatzeaz gain, zantzieten hemen izintutela egon, eta orduan beste toki batera joan dira beraien protestak egitera. Donostian berriz, identifikatu bai, baina jarraitzen utzi diete beraien protestekin. Beraz, egoera honen aurrean, beraz, aipatu duzun bezala, epaitegietara jotzea erabaki duzue, hain zuzen ere Ertzaintzaren jarduera hori delako, aipatu duzuna, eta handik aurrera ez dutelako antiabortistak edo talde eskuindar hauek kliniken atarietatik alde eginarazten, eta aipatu duzuna, ez da, legez debekatuta badaudela, elkarretaratze hauek, jazarpen hauek, eta hain zuzen ere, Osakidetzaren zerbitzua, zerbitzu publiko bat eskaintzen duzuen heinean, emakumeek badutela, ez? Lasai eta egiteko, joateko, eskubide hori, eskubideak urratzen ari direla hain zuzen. Bai, etan dioena da, protesta hauek ezin direla egin kliniken ingur, emakume bat, eta datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar, bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak. Hori da legeak eskatzen duena, eta orain ikusten ari garena hori bi aktuazio desberdintan, orduan eskatzen ari garena da protokolo bat, denek berdin egitea, eta Ertzaintzak berdin jokatzea toki batean eta bestean. Eta bai hori lortzen dugunean, protokolo hori lortzen denean eta aplikatzen denean, legea bezala, jarriko da orduan emakumeak libreki etorko dira, etc. Eta zer espero duzu hemendik aurrera, epaitegietan jotzaren ondoren, zer zenolako ebazpena espero duzu? Hombre, legea hor dago, hasi que ebazpena gure aldekoa izan beharko luke, horretarako dago. Ez dakiguna noiz izango den, badakigu justizia berak markatzen dituela, eta orduan, guazen orain denbora jokitxo itera, horretarako ere gaur bertan eskatu duguna da, deitzen direnak medidas kautelares, denboraldiko neurri batzuk, non epaile batek hau erabakitzen duen bitartean, emakumeek hau ezin dezaten konzentrazio hauek jarraitu jasaten. Ba, Igor Elberdin, eskerrik asko azalpen guzti hauek emateagatik, Askabide klinikako arduraduna, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker zuei. Ba, horixe da, gertatzen ari dena oraintxe bertan, Alaitz, nola ikusten duzu egoera? Ba, lehenengo eta behin uste dut lotsagarria dela, nik uste dut ukatzen duela emakumeen eskubidea, ez da bakarrik eskubidea egiteko, baizik eta egiteko babestua eta sentitzeko, eta holan ezara sentituko babestua. Beste aldetik nik uste dut ezin dela gelditu, berak esan duena, ez dagoela protokolo finko bat edo egoera baten aurrean, dana jokatu behar dute zentzu berean, eta ezin da gelditu, ea joaten den, zer pentsatzen duen, edo bere kontzientziari dagokionez, esatea beitu, ez daude oztopatzen, bakarrik da aldarrikatzen beraien iritziak edo analakoa, badirudi olako adierazpenak egin zituzten, ara joan ziren ertantziak guek, ez zirela... Ez zeudela oztopatzen baizik eta protesta legal bat egiten. Eta nik uste dut hori ez dela, ze azken finean ukatzen dena da emakume horren eskubidea eta da hori babestua sentitzea eta behin olako erabaki gogorra hartuta, zen nik uste dut ez dela hartzen holan pentsatu barik, beste oztopo bat gehitzea pairatzen ari den sufrimenduari nik ez dut ikusten. Eta gainera, hori, kontzientzia dela eta edo ez dela eta nik uste dut hor dauzela hainbat esparroetan non holan jokatzen denez, igual urrengo eguneko pastilla erosterakoan edo, farmantzian norekin topatzen zarenaren arabera, eukiko duzu errez, ez errez, igual uko egiten dizute erostearena, orduan nik uste dut protokoloak eta legeak aurrera joaten baldin badira, dira benetan gero praktiketan jartzeko, ez? Osea, baldin badago abortuaren aldeko lege bat edo arautegi bat, onartu egin behar da, lehenengo puntutik amaitu arte. Izan ere, azpimarratzekoa da baita ere ez, aipatzen zenuenaren hildotik erruduntasun hori sentiarazi nahi dutela, talde hauek, horietako asko eta asko erlijiosoak direla ez, moralaren izenean egindako jasarpen hauek, baina baita ere ez, eta agian ikusentzuleak ez dakiela, Osakidetzak albidetzen duela zerbitzu hau ez, nahiz eta Askabide klinikan egin, Osakidetzarako zerbitzu bat dela, eta legezkoa, librea, eta doakoa badela. Informazio falta hori ere bada, eta agian, ez dakit, bai. Bai, gainera nik uste dute, hau bai da, violentzia emakumen aurkakoa, ez? Eta gero, normalean ez dut esango beti, baina olako mobilizazioak sortzen dituztenak, gero bai dauz alokairuko zabelen aldekoak, zadinot daukate, bari, kontrasanetan sartzen dira, eta bai, nik uste dute, hori bai dala violentzia emakumen aurkako. Eta nik uste dut hori bebai salatu egin behar dela eta ezin dela onartu egotea hor, justo bai oztopatzen, bai murrizten, nola ez emakumeen eskubideak. Ez que kontzientziarena norbera, gauzan norberakoa da. Haiek ez badute egin nahi, ez dezaten egin, baina emakume batek erabaki hartzen baldin badu, eta nahiko gogorra, eta nahiko zaila da hartzekoa, ez du jasarpenik jasan behar bide horretan. Kontu bat da, adierazpen askatasuna, eta eskubide funtsezkoa da, baina funtsezkoa da baita ere emakume baten pribatutasuna edo pribatutasunaren eskubidea, eta gainera. Espainiako zigor kodearen azken aldaketa dela eta ez da adierazpen askatasuna, bide horretan jartzen baldin badira, da jasarpena, eta hori ez da onargarria. Bai, atentzioa ditzen du ere ertzaintzaren jarrera, ez? Behin eta berriro, ez, atariaren aurrean egonda, jokabide hauek legez kanpokoak izan da, zenolako erabakiak hartzen dituzten, ez? Igorrek aipatzen zuen bezalaxe, gogoratuko dugu baita ere, herriaren babesari esker, talde eskuindar hauek denbora luze batean ez direla atarietan izan, ez? Zenolako garrantzia duen ere mobilizazioak. Bai, nik uste dute oso garrantzitsua dela, azken finean hainbat esparrotan herri mobilizazioa edo herritarren babesaren laguntzaz, nik uste dute igual desalojo batzuk ukatu egin dira, olakoetan, baina nik uste dut, suposatzen da, kakotzen artean, polizia dagoela, gu babesteko eta kasu honetan babesten duena edo babesten dituztenak dira justo protestak dabiltzatenak, ez? Eta nik uste justo kontrako izan beharko dela. Eta mahai gainean ipintzeko, ze suposatzen da pasaden asteazkenean ospatu zen eguna, badakigu egunero dela ospatzen den gauza bat, ez? Eta lege abortuaren aldekoa eguna ospatu zen, aipatzeko bada zaila abortu legala segurua lortzea gaur egun, oztopoa gainera ipintzeko, eta aurreko astean aipatu zen izan zen, migranteentzat ematen du, asko zailagoa dela lortzea, bada zaila joatea Osakidetzara, olako kasuetan okerrago daukatela. Eta nik uste dute hori da beste erronka bat daukaguna mahai gainean, hori gainditzekoa edo. Ikusiko dugu zer gertatzen den talde hauekin, Askabide klinikak jarritako, izango dut, lagundu, mesedez, salaketaren aurrean. Aurrera jarraituko dugu, eguneko beste titular batzuk ere komentatu behar ditugulako, eta hori esek Madriletik datoz egin handi batean, datorren urteko aurrekontuak onartu dituztelako, eta arlo sozialeko hainbat neurri dakartzate, esaterako laguntzak gurasoentzat, pentsioen igoera, aldiretako trenak doakoak izatea, baina monetaren beste aldean ere badago, armagintzaren sektorearen igoera hori, hain zuzen ere gastu militarraren igoera hori, 25% handituko delako, NATOk esaten duenaren arabera, ez da 2029 arte, barne produktu gordinaren 2% bideratu behar delako, horri men eginez, gastu militarrak ere gora joko duelako. Lerroburu bat eskatuko dizuet, lehenik eta behin, nola ikusten dituzue aurrekontu hauek? Alde sozialatik lehenik eta behin nahi baduzue? Nire titularra izango litzateke aurrekontuak direla oreka baten adierazpena. Aurrekontuetan beti daude eztabaida batzuk, alde batetik daude sarrerak eta bestetik gastuak, eta horren inguruan beti sarrerak handiagoak edo murriztuagoak izan behar direla, eta horrek fiskaltasunarekin zerikusia badauka, eta bestetik gastuak, sozialak badira, edo kasu honetan gastu militarrak, noiz zenbatekoak izango diren. Ni pentsatzen dut kasu honetan gobernuaren barneko oreka mantentzen saiatu da, eta suposatzen dut prozeduraren ostean gobernuaren eta oposizioaren arteko oreka berriz ere orekatuko da demagun. Bide horretan, ea gastu militarrak jaisteko aukera izango dugun, eta hori espero dugu, edo gastu sozialak gehiago igotzeko aukera bat dugu, hori egongo da eztabaida. Alaitz, zure ustez? Bai, nik uste dut aurrera pauso bat eman dela, hori onartu behar dugu eta zoriontzekoa da, baina nik uste dut batzutan eskaz gelditzen garela. Pentsioen asuntoa dela eta, bai, egotzen ditugu edo inbertsioak dauz, diru laguntzak dauz, baina presioen igoera hor dekogu, orduan ez bada parekatzen, ez da ezertarako balio, beti goaz apur bat berandogo, ez? Eta nik uste dute, hori, bai aurrera pausoa bai, baina nik eskaz ikusten dut eta apur bat berandu, betiko modun, ez? Bai, baina horrela da politika eta horrela da ekonomia, beti gabiltza berandu, eta konpondu behar dugu gobernuak egiten duena, aurrekontuak aurkezten duenean, konpondu behar dira, kasu honetan kongresuan edo euskal mailan lege biltzarrean. Bai, eta ez dut onartzen aitzakia, ez? Jendea, nik uste dut normala den moduan nolako igoera bat, dinot gastu militarretan egon den igoera, itxela, eta bost, eta pila bat. Esan dutela lanpostuak sortzekoa dala, sektore enpresei laguntzeko, holan ez dut ikusten aitzaki bat moduan, ikusten dute badaudela beste arlo eta sektore laguntza behar dutela, osasun gintzan nabaritzen az ditugula plantillak behar bezala, ointxe bertan behar ditugunak, eta hor bai inbertsioa egin behar da, hor sortu aldira lanpostuak, eta ez justo gastu militarretan, eta beste gauza bat, olako guda batean non gauzitze egiten hori guda nuklear bati buruz, nik uste dut, sartutako gauza berriak edo erositako arma berriak ez dira ezertarako balio. Orduan, nik ez dut ikusten hori beharrezkoa dela, eta zuke aipatutakoa jo, ni ez nahi zain baikor ez dut uste, olako gauza bat igotzen denean ez da jaitziko. Ez dakigu, igual etorkizunean bai, baina esan dut, gobernu barruan edo koalizio barruan horekak mantendu behar dira, orduan, PSOEren lehentasunak badakigu zeintzuk diren, OTANen egoteagatik dauzkagun konpromesuak betetzea, eta bestetik, Unidas Podemosen lehentasuna izango dela, suposatzen dugu, gastu soziala, orduan, horeka mantentzeko, akordio horretara iritsi dira. Etorkizunean zer gertatuko den edo hurrengo urteetan Alderdi Popularra iristen balin bada gobernura, seguru gastu militarra ez dela jaitziko. Baina igual etorkizunean ez dago Ukrainiako guda edo eta bake giro berri batean, eta baikor izan behar gara, jaitziko da, ez dakigu. Bai, nik uste dute, zuk esan duzuna, eta guztiz ados hori. Onartu behar dira olako pausoak edo behintzat egiten direla, otan gaudelako, baina hainbat estatu dauz otan eta gizarte eskubideak ez dute bermatzen beraien estatuetan. Orduan ni hor lehentasunak ipiniko nituzke, eta nik uste dut estatu mailan bebai badauz hainbat giza eskubideak ez direla guztiz bermatzen, eta gastu militarreena izango zen nire azken partea, baina bai ulertzen dute, hau dala joko bat edo nik bakarrik azalpena eman dut, iritzia izango litzateke otanen kanpo egotea, baina suposatzen dut alderdi sozialistaren edo alderdi popularraren helburuak ez direla horiek, eta horiek izango dira gobernuaren buruak bai gaur eta bai suposatzen dut etorkizun hurbilean. Gastu militarralde batera utzita bai nabarmendu behar da, ez, gastu sozial horren baitan 25 milioi euroko aurrekontu bat bideratuko dela, hain zuzen ere amiantoren biktimentzat. Duela urteak eta urteak ez eskakizun hori egin zutela amiantoaren biktimen elkarteek, baita ere Eusko Lege Biltzarrak bultzatutako legea bada, eta behin betiko onartuta, orain ikustekoa da ez, nola banatuko den, baina horixe gaurko albistetako bat ere. Posgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzu gutxinez denak izatea. Zaigu, urtetan matraka ematen jardun geanak, emaitza jasoko dugula, eta maila horretan posiki. Aposik agertu dira Asbihami Euskadiko amiantoaren biktimen elkarteko kideak eta baita ere hainbat eta hainbat pertsona ere esan dugu urteluzeko borroka izan dela ezta eta hain zuzen ere nolabait aitortu ikusten dutela orain nolabaiteko justizia bat. Bai, lehen komentatu duguna, azkenean zuzalatzen duzu zeo zer, eta gero urteak eta urteak pasatzen dira, norbaitek erabaki bat hartu arte. Eta nik uste dut, honeta, gauza bera zorintzekoa dela, baina berandu, oso berandu jendea hil eginda honezegatik. Gainera, hainbat eztabaida egon dira, bai, ea izango zen guztiontzat, edo ez bakarrik, igual langileentzat beste erabaten egingo zala, nik uste dut, osasun gintza on publiko eta duina eukitzeko guztiontzati izan beharko dela eta momentu honetaz hitz egiterakoan horretaz hitz egiten ari gara, ez? Osasuna da lehentasuna eta gero orduan izan beharko da guztiontzat, bai langileentzat, bai besteentzat. Kasu honetan dena ez da bidezko. Ez da bidezko langile bat gaixotasun bat izatea, lanera joateagatik. Ez da bidezko irabaziak lortu dituen enpresak ezer ez ordaintzea eta diru publikoarekin ordaindu behar izatea. Ez da bidezkoa hain denbora luzea egotea eta esaten da biktimentzako funtsa da, baina gehienetan zoritzarrez eta tamalez senitarteentzako funtsa izango da. Eta ez da bidezkoa oraindik ere egotea legearekin ea onartzen den eta pozik onartzen delako, baina legea onartuta gero etorri behar da. Dekretua, arautegia eta nori bai, nola eta noiz eta hau jarraituko da luzatzen eta ez da bidezko, ezer ez da bidezko. Baizu urtziaz ere hartu dutelako ez da, Asbihamieko kideek bai gaur esanten duzun bezala legea onartu bai, baina mendik aurrera zer ez, hiru hilabeteko epea izango dute funts hori eratzeko, baina nola nori oraindik ere baizu urtziaz ez, separatu duten guztiaren ondoren, eta aipatu duzu baita ere enpresen erantzukizuna, izan ere askotan amiantoa deitzen zaio hiltzaile izia, urteetan zehar enpresek eskutatu izan dutelako amiantoaren ondoriak zeintzuk izan direnez, eta horrek berak probokatu duelako hainbat eta hainbat gaixo egotea eta hainbat hilako ere. Bai, noski, nik uste dute zuko aipatutakoa, ez? Enpresek olako gauzak egiten dute, eta egiten dute etekinak ateratzeko, eta isilik egon dira hainbat urteetan jarraitzeko etekinak eukitzen, seguro, jakinda, ez zela oso ona osasunerako, eta orain diru publikoarekin ordainduko dugu guztion artean. Baina hori gertatzen da, nik uste dut hainbat arlotan ez, gero hitz egingo dugu hori zabortegien kontuaz, eta askotan gertatzen da gauza bera ez, lindanea gertzen da, ez dakizera gertzen da, garbiketa egin beharko da, egin beharko da, eta gero, enpresak bota dituztenak edo kudeatu dituztenak kobratuko dute garbitzeko beraiek egindakoa. Da kontraesan bat eta da dana enpresen aldeko mugimenduak, eta nortzuk pairatzen ditugu hauen ondorioak gu geu, azkenean, eta okerrago basuka aipatutakoa. Lanera joateagatik gaizotzea, eta nik uste dut Zaldibarren gauza bera gertatu zen. Hara joan zirena, ez zeuden oso ondo babestuta, eta horregatik batzuk kutsatuta daude, beste batzuk, zoritzarrez, hil egin zuten. Hauxe da kapitalismoaren aurpegi ilunetariko bat. Irabaziak edo mozkinak arlo pribatura eta kalteak arlo publikoan ordaintzea. Eta ez da bakarrik gertatu kasu honetan, gai kimikoen artean, pestiziden artean, sendagai batzuen kasuan edo ere, ez dira neurtu kalteak, eta horren ondorioz kalteak sortu dira, bai ingurumenean, bai pertsonetan, eta gero hori konpontzeko arlo publikoan. Eta oraindik ere ezin dugu ahaztu, hainbat eta hainbat eraikin eta tokitan amiantoa egoten jarraitzen duela, eta horiek amianto hori kentzeko lanak egin behar direla oraindik hainbat alorretan. Horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Nora bota amianto hori, Zaldibarko zabortegian gero aipatuko dugu, baina bertan ere legezkanpo bota zituzten esaterako amianto... Bai, garbiketa lanak behar ditugu eta askotan eraikin publikoak dira. edo ez dira publikoak, baina igual dira hain zaharrak, ze jabeek ez dute diru nahikorik hori egiteko. Gero, zabortegiak behar ditugu, ze amiantoa ez da erraz deusestatzen. Orduan, hori ere aintzat hartu behar dugu. Eta da, dirua, eta horrezagatik, Europatik gogortu egin dute gai kimiko berrien onartzeko prozedura. Kalte horiek guztiak ekidin ahalizateko, baina gehienetan, eta gertatu zen adibidez transgenikoekin edo, enpresek diote ez, hau ez da kaltegarria, lasai. Baina hori ondo neurtu behar da eta bere denbora eraman behar du gauza hauek ez errepikatzeko etorkizunean. Dena eta amaitzeko ere, konpentsazio funtsonek ere badakar berritasun bat edo azpimarratzeko gauza bat, eta hori da langileak ez ezik, ez aipatu dugu, ez? Mundu guztiarentzat izango dela, biktima guztientzat izango dela funtsa, eta hor aipatzekoa emakumeak, ez? Zenbat eta zenbat emakume kutsatu diren arropa garbitzen esaterako. Bai, azken finean, olako sektoreak edo, gero eta handiagoak dira, nik uste dute oso transversalak dira, eta bazuk aipatuago, emakumeak garbitzen dituztenak, langileak joategakoan, dauz hainbat esparru igual kontutan ez dauzenak, ez badugu, ez dakit, arau edo protokoloak unibertsalak egiten, horregatik nik uste dut azpamarratzekoa dela da guztiontzat izan beharko dela, eta ahalik eta lasterri. Ikusiko dugu, datozen hilabeteotan nola eta nora bideratzen den funts hori. Eta zabortegi ez hitz egiten ari garela ere, aipatu behar dugu gaurko berria ere badelako, Zaldibarko zabortegiarekin lotuta, Europako Batzordeak bigarren adierazi duela Eusko Jaurlaritzak legedia bete duela, Luiziaren aurretik eta ostean ere, beraz, Eusko Jaurlaritzak izandako jokaera babesten duela, azkartasunez jardun duela ere aipatzen du Europako Batzordeak kaleratutako txosten batean. Informazioa osatuko dugu jarraian. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inongo lege austerikan hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Atzo Arantxa Tapia ekonomiaren garapenerako sailburuak emandako azalpen hori, nola hartu duzue Europatik datorren berri hau? Askotan gertatzen zait, legala izatea gauza bat ez du esan nahi etiko edo morala dela. Eta nik uste dut honetaz hitz egin behar dugula eta hau koste bat eduki behar duela. Ez da, gauzak txarto egin zirela nik uste dut argi gelditu dara, ardugaberikeri bat egon zala, argi gelditu dara. Orain, legalki, ez dira ardura da, ez dakit, ez da bereien ardura, ados, nik ez naiz hartuko, ez naiz aditua horretaz, baina nik uste dut egon den egoera edo jarraipena, ze badakit enpresa pribatu bat zala, nik uste dut ezen etikoa, ezen morala, eta nik uste dut hori koste politiko behintzat eduki behar duela. A ber, egiaztatu da, txosten horrekin, enpresan denez egitela zer gertatzen zen, arazo larriak bazeudela eta ez zutela ez ere egin. Eta hori bagenekien, baina txosten horretan egiaztatu da berriz ere. Eta prozedura penalean hori eztabaidatuko da eta zeo zer egingo dute. Baina nik nahiko triunfante ikusi dut Tapia Anderea eta nire hausnarketa da. Txosten horretan agertzen da Jaurlaritzan kontrol horiek egiten zirela. Eta enpresan zekitena kontrol horietan ez dute aurkitu. Orduan, ze nolako kalitatezko kontrolak dira horiek. Ze nolako ikerketak, bai, zuk esan duzuna. Ikerketak egin dira, bai. Eta ez dute ezer nabaritu, ez dute ezer aurkitu. Ze, denek zekiten, 25 urteko betetzeko abiadura 10 urtetan egin zutela. Orduan, hori ere ez da aurkitzen, ez da ikusten. Zen olako kontrolak egin ditu Jaurlaritzak, edo kontrol horien ostean zen olako erabakiak. Ze kontrol horietan bai nabaritu zirela akatsak bazeudela, baina izunik ez. Orduan, bigarren akatsa lehenengoa. Kontroletan ez ere aurkitzea, bigarrena. Aurkitzen duzuna, ez duzu zigortzen. Eta hirugarrena, eta zuk ere esan duzu, arlo etikoan. Lubiziaren ostean, bai, lanak azkar hasi ziren. Lan teknikoak, baina lan instituzionala lehendakaria non zegoen. Eta zenbat hilabete pasatu ziren horra jun arte. Orduan, arlo instituzionalean ere lana ez da egin. Eta laugarrena da, diru publikoa erabili dugu, zabortegiaren, lubiziaren ondorioak konpontzeko. Zabortegi bat irekitzen denean, abalak ezartu behar dira, abal pribatuak, diru pribatua. Non dago diru hori? Non dago diru hori? Ze orain onartzen du Tapia sailburuak zaila izango dela dirua berreskuratzea. Eta igual errudunen ondasun pertsonalen gana joan behar dugula. Ba, hemen gaude zain. Orduan, nik nahiko triunfante ikusten dut, hainbat eta hainbat akatz estaltzeko daukaten momentu honetan. Arraian helduko diegu banamanan eman dituzun gako guzti horiei, baina horretik bat egingo dugu zuzenean Gaizka Zabartarekin, Zaldibar Argituko bozera maila da bera. Eguerdion, Gaizka? Eguerdion, bai. Beno, Europak egindako txosten horrek, ze zuentzat, zen baterainoko sinesgarritasuna du eta zer esaten da zehazki bertan? Bueno, esaten den lehenengo gauza da, ikerketa horretarako informazioa nondik jaso duten. Eta jaso dute Eusko Jaurlaritzak eman dioten dokumentaziotik. Uste dut izan ere prozedura Europan ala dela. Alako gertaera bat dagoenean eta eskari bat, kasu honetan guk eta ekologistak martxan eta egin geniona Europar Parlamentuari, Europar Parlamentuak egiten duena da estatu horretako agintariei eskatu txosten. Horregatik ikerketa esaten denean, ikerketak eta ikerketa daude, baina hitzak iradoki lezake badagoela lan bat eta abar, eta ez, hau da txosten batzuk eskatu jaso eta horiek aztertu. Eta txosten horiek dira Eusko Jaurlaritzak emandakoak. Eta lehen uste dut, apur bat entzun dut aurreko tertulia hori, aipatu da, legea nork egiten duen, hau da, marko legala bete da, baina eski marko legala jarri dute Eusko Jaurlaritzan dauden alderdiek, eta dato bat, baina ez aipatzeagatik, zen marko legal hori asko aldatu da urteetan, 2000garren urtean industri sailburua zela, Josu Joni Mazek egin zuen aportazio handienetakoa izan zen, ikuskaritzak industrian egiten diren, ikuskaritzak liberalizatzea eta privatizatzea. Orduan, gaur egun 2000garren urtetik legala da, prozedura bat, besteak beste dakarrena, ikuskaritzak egiten direnean, ikuskatu baten enpresa horrek aurrezaki egiten direla, eta abarela. Orduan, jarri behar da, txosten hau, ikerketa baino gehiago, ni txostena dituko nioke, hiru orrialdeko txostena, jarri behar da parametro hoietan. Ulertzen dugu Tapia Andereak eta Eusko Jaurlaritzak erabiltzea hauz ikusten dute haien burua zuritu behar dutela arlo honetan. Ze hemen gainera, hau gauza guzti, hauen aurretik badago logika ere muan kontu bat, haizu. Hondamendi hau gertatu bada, eta horren gaineko, jarduera ekonomiko horren gaineko kontrol publikoa Eusko Jaurlaritzari badagokio, eta gertatu dena gertatu bada, eta Eusko Jaurlaritzak espadauka inolako ardurarik, nor dauka ardura hemen. Ez dakit, langileak, akaso, edo oso zaila da ulertzea. Aipatzen zenuenaren hildotik ere beste hainbat txosten ere badaude, Luiziaren ostean edo Luiziaren aurretik ere irregulartasunak egon zirela konstatatzen dutenak. Bai, jakina, horre, batetik dago volumena bera, en fin, baina, uste dut zer aipatu dela, ez dut ondo segitu, esate baterako amiantorena, ezta? Horre esaten da, baita ere, zelan amildu eta berea lanak hasi ziren ondo, lanak hasi ziren, lehenengo helburua autopista libratzea izan zen, gero konturatu ziren zer zen amildu zena, zabortegia. eman zituzten 12 bat ordu erreskate lanetan, eta halako baten, haranun langile batek esaten duen, aizu, hemen amianto pilo bat dago. Eta osalanekoek, abai, orduan eten egin behar da, eta eten egin zen egunetan bilaketa amiantoaren. Orduan, bueno, hori jokabide egokia baldin bada, edo, bueno, bakoitzak ikustea dauka. Eta amiantoarena, beste gauza asko aipatu daitezke, baina, bueno, amiantoarena legalki 2013tik onuntz isuri zuten. Hau da, 2011tik 2013 arte, amiantoa legezkanpo isurtzen ibili ziren, bueno, eta isurtzen gainera, ez zailkatzen eta bar. Eta hau diogu, ze amiantoa isurtzeko behar den baldintzetako bada amiantoarekin lan egiten duten enpresen erregistroan izena ematea. Eta hori ez zuten egin 2013ko irailera arte. Adibide bat, baino ez da. Guk atzo, hau entzun eta gero, Tapiaren adierazpenak entzun eta gero, beste esan genuen, bueno, hemen badaukagu beste, honi kontrapuntua jartzen dion beste bat, eta hau bada ikerketa bat. Epaileak eskatu ziona zedexi, hau da, Espainiako Fomento Ministeritzaren organismo bat, eta CDSek igazko abenduan, bidali zuen bere peritu txostena epaitegira. Hau, 224 orrialde daude. Eta atzo zehaztu genituen horra aipatzen diren punto batzuk. Txosten horren, ikerketa horren, CDSen ikerketaren helburua amiltzearen kausak aurkitzea da. Esate baterako ez da sartzen amiantoa eta beste substantzia batzuk nola eta nola isuri diren eta ba. Baizik eta kausetara, amiltzearen kausetara. Eta hor zailkapen bat egiten du, faktore ugari aztertzen ditu, eta bakoitzari ematen dio maila bat, ezta? Amiltzean ze zerikusia uki duen, ba. Zerikusia handia uki du, oso handia, urria, ertaina, eta bargukatzo, aipatu genituen, zerikusia handia eta oso handia, hauki duten faktore batzuk CDSek detektatutakoak hor. Esate baterako proiektu eraldatuan, hainbat dokumentu aurkeztu ziren, eta haien arteko kontraesan nabarmena daude. Osea, gauza ez diferentea baizik eta kontraesakorrak esaten dira batetik bestera. Horre, proiektu horren oinarrizko kalkuluetan hau guztia oso zehaztuta dago, ikuspegi geologiko batetik eta fiziko batetik. Ba, bueno, proiektu horren oinarrizko kalkuluetan akats nabarmena daude. Geosuntzak aldatzen ziren eta txarto erabili ziren. Hau da, isurtzen direnean hondakinak, kantitate batera iritsi eta gero geruza batzuk hartzen dira, gero jarraitzen da isurtzen, gero beste geruza batzuk, geruza horiek eduki behar zuten eta proiektuan agertzen zen alde bata, nola esaten da, leuna, eta bestea granulatua edo latza, eta lodiera bat, ez zuten kumplitu, eta horrek zerikusi oso handia eduki du amiltzean. Aipatzen dute baita ere, eta kausa, zelan esaten du, txostenak esaten du desenkadenante, amiltzearena, osea, bastakit kausa sortzailea edo abiarazten duena desastrea edo, hondakinak hartutako altuera. Eta altuera, gauza guztia bezala, neurtu egin behar da, baina altuera biztako gauza bat zen. Ikusi egiten zen gauza bat zen. Beraz, ulertzen dugu Eusko Jaurlaritzak premia sentitzea, ala sentitu du azkenengo 2 urte pasa, bere irudia arazo honetan garbitzeko, baina Eusko Jaurlaritza arazo honen parte da, parte garrantzitsua. Ba, Gaizka Zabarte, honekin amaituko dugu konexioa, mila ezker gaurkoan gurean izategatik eta CDXen txosten horren laburpenainona egitegatik ere, eskerrik asko. Eskerrik asko zegoei. Agur. Urrengo arte. Ikusi duzu ez, hauxe da egoera, datuak hortxe ere badira. Claro, baina datu horiek non entzuten ditugu hemen. Eta bera prestagoelako azaltzeko eta zu ikusi zaitu denan, bai, en plan dezu, zeo zer bazenekien nida lehenengo aldian entzuten dudana, bako purua, ez dakiz ez dakiz, jendea geldituko da Tapiaren irudiekin, argi dago, ze hori bai ikusiko dugu behin baino gehiagotan, komunikabidetan, prentsan, teleberrian, danadalakoan, guztiok barneratzeko instituzioek ez eukatelako hor ardurarik edo danadalakoa, ez? Eta nik hortik ateratzen dudana da, berriro errepikatuko dugula. Eta hemen bizi gara, Artzandan beste zabortegi bat egin nahi dute, hor Lindano dago, hor zegoena zen Verter Recycling, hemen da berriz Recycling, dana ematen du antzekoa dela, eta ez badugu onartzen ardura parte bat, olako gertaera bat gertatzen denean, errepikatu egingo dugu. Jarraipena edo zuk esan duzula kontrolak izango dira oso antzekoak. Ordan berriro gertatuko da. Espero dugu ezetz, baina jo, nik uste dut ez badugu ikasten, eta ematen du ez dugula ikasten, adierazpenak dira oso... A ber, ez que Europar Kontseiluaren txostena, aipatu du hiru horrikoa dela, bakarrik aztertzen du ea legedia bete den, Europako legedia, eta Europako legedian ze esaten dute. Ba, prozedura bat jarraitu behar da, eta prozedura horretan kontrolak egon behar dira. Baina, hori, besterik ez, orduan, prozedura jarraitu da? Claro, noski, jarraitzen da prozedura hemen eta prozesu administratibo guztietan. Kontrolak badaudela? Bai, baina kontrolak izan daitezke arinak edo sakonak. Eta kasu honetan, arinak izan dira. Eta gauza bat esan behar dut. Hondamendiak, esaten dugu, hondamendiak gertatzen dira ez. Hondamendiak sortzen dira. Eta sortu ahal izateko baldintzak edo faktore batzuk lotu behar dira. Batzuk izan daitezke, akatz teknikoak edo iruzur teknikoak. Eta hemen, bietakoak izan dira. Eta gero, horren ostean, administrazioa hor. Ondoan, baina beste aldera begira. Eta hemen ere, hori egiaztatu da. Eta gainera, komentatu duguna, ez da egungo gero ondori horik, batez ere enpresentzako, ez? Ikusi dugu, ez? Bai, instituzioen ondorioak edo hor ez dute eukiko, segurazki koste politiko bat, baina enpresek ordaindu beharko dute ala edo beste erabatean. Ze bestela, aldatzen dute izena edo egiten dute dana alakoa, eta berriro egingo dute gauza beraz. Ikusten dute, ez dakit intokableak direla, baina, bueno, ez dagoela ondori horik. Ordaindu dute, ordaindu diete, hildakoen bi familiei kartzelera ez joateko, baina gainontzekoa ez dute ordainduko. Geuk guztion artean ordainduko dugu gainontzekoa. Horregatik ez, gaia hitzitzat eman nahi den arren, oraindik prozesua zabalik dago, alde batetik prozesu juridikoa, ingurumen kalteak erabakitzeko eta ebazteko, eta bestetik Verter Recycling likidazio fasean sartu zen enpresa hori, hain zuzen ere 28,7 milioi euro basordizkio lakoako gobernuari, ez? Beraz, ez dakit nola eman daitekin itxitzate gaia, oraindik ere, kontu batzuk ere irekita dauden einean. Bueno, ez dakite zerbait ere. Bai, a ber, nik aipatu dut, baina berriz ere aipatu dut. Ingurumen erantzukizunari aurre egiteko, beti zuk jarduera bat martxan jartzen duzunean, abal bankarioak jarri behar dituzu, Jaurlaritzaren mahai gainean. Eta abal bankario horiek eskura egon behar dira, zeo zer gertatzen baldin bada, jarduera horren bizitza osoan. Kasu honetan gertatu da, orduan, abal horiek non daude. Eta abal horren atzean zer dago, edo ez dago ezer. Kasu horretan ere, non dago Jaurlaritzaren erantzukizuna ikusteko abal horien atzean ez zegoen ezer? Ikusiko dugu, gaiak jarrapena izango ote duen, ala hemen geldituko ote den, ziur asko behintzat Zaldibar Argituk jarraituko duela gaia gertutik. Gai izatatuko dugu baita ere gaurkoan mugikortasunari buruz hitz egiteko, gaurkoan badakizue gurean izan dugulako elkarrizketatu nagusiki izan Juan Mari Aburto Bilboko alkatea, eta bairari galdetu diogulako, ez den olako aldaketak ematen ari diren hiriburuan, batez ere Alde Zaharrean, kotxei dagokionean, eta hau da erantzun diguna. Gure asmoa da, gure Alde Zaharra babestea. Hortik aurrera, guk nola ez, badakigu gure Alde Zaharra eremu komertziala dela, eta babestu behar dugu baita ere ekonomia hori, eta lagundu nahi diegu merkatariei beraien negozioaz aurrera ataratea. Eta baita ere, badakigu jende asko bizi dela eremu horretan. Bueno, Juan Mari Aburto nintzak oso lotuta zeuden gaur jakinarazi delako Bilboko Alde Zaharrean kotxeak mugatzeko neurria malgutuko dutela, hainbat kesu izan ondoren, batez ere karga eta deskargaren kontuarekin, ez Alaitz? Bai, azken finean, bai, suposatzen da hori 11 karte dagoela eskuidea sartzeko, egiteko karga deskarga, gero baita ere hori ordenantza berria edo egiten zuena zen, igual 4 aldiz sartu zinela kotxeagaz, baina aplikazio batean sartu behar zara, betikoa, hor dago arrakala digitala berriro ere, ez, sartu behar zarelako eta gaina zen, oso zaila, zen nik egin dut, ni sartu egin dute matrikulata hori, eta azkenean dekozu hilabetean 4an erabiltzeko, zergatik 4, eta ez 3 edo 10, oza dinot, nondik ateratzen dituzte zenbakiak, eta gero, bai, malgautasuna dago eta ordenantzara gertzen dela da turistentzako basartzeko maletekin eta horan, bai, hor malgutasuna zei, batzutan aipatzen dugu komertzioa Alde Zaharrean, sorionez, oraindik gelditzen da komertzio lokala, 11.000 enpresa bai sartu egin dira, baina bai komertzio lokala hor dago, baina nik uste dut nahiko biratuta dagoela bai turistentzako, ze hainbat hotel berri sortu direnez, hori, errastasunak emateko eta sartzeko ateraino, hotelaren ateraino kotxez, ez? Ordan alde batean ondo, beste aldea bai nik uste dut mai gainean ipini beharko dela. Nik gogoratu dut alkatea entzuten nola orain dela urte batzuk, alkate ordeak esan zuen Alde Zaharreko eredu komertziala ez zutela guztoko. Ez zutela guztoko. Haiek guztoko zutela Gran Bian dagoen eredu komertziala, hau da, enpresa handien eredua, hotelak, turistak eta guzti. Orduan, malgutasun bezala sartzen edo saltzen dutena, azken finean, ia seguru dela gaur egun daukagun bertoko merkataritza, bukatzeko azken pausua edo azken aurreko pausua. Izan ere, zen nolakoa da argazkia, Bilboko merkataritza lokalaren inguruan, hainbat denda eta denda pertsiana basatzen ari direlako, eh? Bai, eta saltzen dute, hostelak edo hostelak edo etxebizitza turistikoak eraikitzeko. Bai, Alde Zaharretik ibiltza besterik ez da, ikusteko zein den egoera, eh? Bai, gainera batzuk animatu ziren irekitzeko denda txikiak, eta itxi behar izan dute. Eta, klaro, lokal horiek alokatzeko, oza, dirutza da, gero, esan duguna, ez, turistifikazioa dela eta etxebizitza hori, BNB eta olakoak daudenean, orduan presioen alokairoak, igotzen dira, pila bat, eta klaro, hor geldituko direnak izango dira frankiziak, azken finean, komertxo lokala hor mantentzea, suposatzen duena da, orduak eta orduak horregotea, etekin txikiak ateratzeko. Bai, eta horrekin notuta ez, neurri horrekin notuta mugikortasunarekin ere ez kotxeak Alde Zaharretik edo Bilboko erdigunetik, Bilboko bilotzetik kanporatzeko edo eta urteekin behintzat gutxitzeko asmo horrekin ez, zer gertatuko den ere airean da, ez? Bai, askotan hitz egin dugu hemen, hori lortu nahi baldin badugu garraiobide publikoak indartu beharko dira, eta nik uste dut hori izan beharko dela aurrera pausoa, ez? Osa, dinot, bai arautegi berriak sortzea kudeatzeko dagoena, baina baita ere aurrera pausoak eman beharko dira garraiobide publikoak bultzatzeko. Hemen aurrera pausoak emango dira jarduera ekonomikoa bultzatzeko. Argi eta garbi adierazi dugu alkateak. Hemen utziko dugu gai hau, eta beste gai bat azkena ere komentatzekoa, ez dakite Artzainak taldea ezagutzen duzuen? Bai, fanak zarete, edo gustatzen zaizue? Bai. Alaitzi gehiago gustatzen zaio. Badakizu kontzertu, bi kontzertu emango dituztela, ez? Sarrerak dituzu dagoeneko? Oraindik ez, baina espero dut lortzea holan... Bai, jakin ezazu, urtarrilaren ez, barkatu, abenduaren 16 aurrikusita zutelako Beken Barakaldon kontzertu bat, eta dagoeneko agortu direlako sarrera guztiak, baina lasai egon 17 ere beste kontzertu bat aurrikusi dutelako. Asmoa, noski agur hau nahi dugun moduan betetzeko, olako Euskal Ego gure ondarearen festa bat antolatzea. Ez guaitzaki bat baino ez gero. Euskalduna ikusi izan bezala da sortzea emozio kolektibori. Hori behin ikusita garbi geratzen da helburua hori baino ez dela. Zergatik hor sortzen den indar berezi hori eta sortzen den esperientzia ezinbestekoa da. Aurrera etengabian ta orain ezin eutsi izan ginena. Artzainaken taldearen itzulera, talde mitiko, ez? Batez ere belaunaldi batzuen, zate? Bai, eta gainera oso barregarria da, gaurko gazteria ezagutzen ditu, moldaketak, ez? Goazenen agertzen direna, eta ni batzutan entzutean, gorrotatzen ditut, eta zaten diretan, sakrilegio ez dakite, eta batzutan ipintzen diet benetazkoak, eta dauz nire begira, superarik doa hori, ez gustatze. Baina, bueno, behintzat kutsua hor dago, ez? Eta nik uste dut edukia hor dagoelan, ez? Eta moldatu, eta... hor gelitzen da, beraz, zoriontzekoa da. Kantu batzuk herri kanta bihurtu dira, eta hori da hunkigarriena, suposatzen dut, haientzat, ez da? Nere semeak bere abez batzan abesten dute, eta hori ere, da moldaketa bat, baina... Baina bizirik diraute, ez? Belaunaldi bestera batera bada ere, baina dena denez horrelako itzulerak zenolako zirrara sortzen duten, ez? Bai. Zoriontzekoak dira, nik uste dute beharrezkoak direla, ez? Gaur egungo musika aldarrikatu egin beharko da, eta nik uste dut kultura bultzada bat behar duela, baina baitare bestea bebai babestu egin behar dugula, ez? Eta batez ere musikak intentso jarrita ez, zenolako sentsazioak pizten dizkigun, ez? Gogoratzeko moduan, lekuak, jendea, zenolako harremanak egiten dut. Lotura, bai, zuzena, bai, nik uste dut, esaten dutela, usaina dela lotura zuzenena, baina nik uste dut musikarekin zeo zer magikoa dagoela, eta zuzenean, entzutea kanta bat, eta zuk aipatutakoa. Non entzun zenuen, norekin zeunden, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela. Artzainaken taldearen itzulera, 17, abenduaren 17, beste kontzertu batekin ere. Eskerrik asko beste behin gurean izatagatik, hemen utziko dugu solasaldia, Alaitz Argandoña eta Jose Ramon Becerra, hurrengo arte. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan.